Asko izan gara, milaka, zu eta ni eta gu, zortzietan egunero txalo egitera irteten ginenak, erizain, mediku, irakasle eta beste hainbat langileri eskerrak emateko. Uste genuena baino zaurgarriagoak garela konturatu gara, senide eta lagun asko hil edo kutsatu zaizkigu denbora honetan, kezkatuta gaude ez dakigulako lana izango dugun, nola biziko garen etorkizunean. Eta hala ere, empatiaz eta elkartasunetik, eguneroko txalo haiek hobekuntza partekatua izan daitezen ari gara. Jendearekin eta jendearentzat, txalo haiek politika publiko bilakatzea dagokigu orain.